Kaixo ikasle guztioi, ongi etorri gure irratsaio ziragarri eta apur bat txantzaz beteriko honetara. Gu, Hugo, Abraham, Aroa, Ane, Carlota, Enaitz, Cristian, Leia, Daniel, Alex eta Maria Jose gara eta hemen gaude zuen eguna, pixka bat divertigarriko egiteko. Albisteak, errezeta, deskribapen bitxiak, pertsonai ezkutuak, txisteak edota problemak matematikakoak izango ditugu entzungai. Eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Gaur korrika dator, orduan prestatu zure oinak. Tipitapa, korrika! Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka etxola, tajlatik plazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra. Artzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Gaitezen gaurko irratsaio ziragarri honen lehen segmentuarekin. Asteko albistea garrantzitsuenarekin. Emango diogu hasiera, aurrera. Kaixo entzule guztioi, hemen gaude bolo-bolo dauden albiste harrigarrienarekin. Atzo gauean, futbolaren munduan ustekabe handia gertatu zen. Real Madridek denak ahoz bete utzi zituen. Lamine eta Rafinha fitxatu dituela esanez. Bai, ondo entzun duzu, ondo behintzat hori diote. Antza denez Jamali 272 milioi euro eskaini dizkiote eta Rafinhari berriz 150 milioi. Diru kopuru horrekin normala da jende harrituta geratzea. Badirudi Florentino Perezek FIFA gehiegi jokatu duela berriro.
Real Madridek azkenaldian titulu askorik irabazi ez dituenez, fitxaje horiekin tituluak irabaztea espero du. Baina Barça bere momenturik hoberenean dagoela ahaztu zaiela ematen du. Hala ere, zaleek itxaropena dute eta galdera bat airean dago. Irabaziko aldute aurten Championsa? Bernabeuko zalea oso pozik daude, batzuk posi saltoka eta beste batzuk oraindik galdetzen, hau egia da? Gainera dagoeneko Ciudad Real Madriden entrenatzen ikusi ditugu bi jokalariek. Entrenatzaileak esan du bi jokalariek elkarrekin ondo moldatzen direla, naiz eta entrenamenduan lehenengo baloia nor aurkitu duen eztabaidatu duten. Eta hau da gaurko albiste nagusia. Egia izan edo ez, barre pizka bat egin dugu. Agur bero bat eta hurrengo albistera arte. Hazen olako albiste bitxia kontatu diguten. Jarraian Alex eta Abrahami emango diogu txanda. Kaixo entxaleok, guk bere joko baten inguruan hitz egingo dugu. Bere izena Fortnite da. Fortnite 2017 urtean sortu zen. Epic Games enpresak egin zuen eta oso joko ospetsua bihurtu da mundu osoan. Joko honetan Minecraft jokoaren eraikuntza, ideiak eta tiro jokoen ekintza elkartzen dira. Horregatik asko gustatzen zaie. Fortnite jokoan jokalariek eraikinak egiten dituzte eta armak erabiltzen dituzte beste jokalarien aurka borrokatzeko. Helburua azkena bizirik gelditzen da. Joko oso dibertigarria eta azkarra da. Denborarekin jokoa aldatzen joan da eta kapitulu berriak sortu dituzte historia aldatzeko. Hona hemen kapitulu batzuk. 1. Jatorria. 2. Mundu berria. 3. Bolada berria. 4. Hasiera berria. Fortnite ez da bakarrik borroka egitea. Lagunekin jolastu, estrategia pentsatu eta taldean lan egitea ere oso garrantzitsua da. Horregatik gustatzen zaio jende askori. Hemen amaitzen dugu azalpena. Espero dugu gustukoa izan dela eta Fortnite jokoa probatzea animatzea. El día de nuestro día
Fortniteko azalpena entzun eta gero badakizue zer, gozo pixka bat sartu zait. Ea zer nolako errezeta ekartzen diguten Leiak eta Naroak. Kaixo, gaur etxean egiteko moduko errezeta divertigarri bat ekarri du. Tangulu, hartu kuadernoa eta idatzi. Gaur errezeta oso erreza delako. Tangulu fruta brocheta bat da. Txinatar goxoki tradizionala eta kanpotik azukre gogor eta distiratsuarekin estalita dago. Hauek dira beharrezko osagaiak. Lehenik eta behin fruta freskoa. Ohikoenak, marrubiak, mahatzak, mandarina edo gereziak dira. Horrez gain, 300 gramo azukre eta 150 mililitro ur behar dira. Baita esti pizka bat ere. Azkenik brotxetak osatzeko makiltxoak behar ditugu. Nola egiten da? Aukeratu dugun fruta garbitu eta ondo lehortzen da, eta ondoren makiltxo batean sartzen da. Bestalde batetik, kazuela batean azukre xarabea egingo dugu. Horretarako, kazuela batean azukre koilaraka bakoitzeko ur bikoitzea berotzen jarriko dugu. Irakiten hasi arte. Nahazketa hori pixka bat lodi bihurtzen denean, fruta bertan bustitzen da kontu handiz. Azukrea osten denean karraskari geratzen da, eta horixe da tanguluren sekretua. Kontuz, azukrea oso bero egoten da, beraz heldu batean laguntza beharrezkoa da. Azkenen gainetik ezti pixka bat bota, eta kitxo horrela egiten da tangulu, kanpotik karraska, barrutik fruta freskoa. Horrengor arte eta on egin dizuela janak eta kalkerik ez danak. En Euskaltel tienes... Nolako errezeta gozoa eta orain pertsonai eskutuaren txanda iritsi da. Ea asmatzen duzuen. Gaur pertsonaia berezi batekin berri emango dizuegu. Txapela gorria buruan, bigote handia eta iribarre batekin aurpegian. Ez da oso altua, baina ausarta bai, oso ausarta. Berela da hodietan barrena ibiltzea izan zen,
hasieran, baina laizter abentura handienetan murgildu zen. Perretxiko magikoak jaten ditu indarra hartzeko, eta oztopoak salto batez gainditzen ditu. Zubolak urtitzeko gai ere bada batzuetan. Askotan printzesa bat laguntzera joaten da, eta beti gaizkile handiei aurre egin behar izaten die. Naiz eta arriskuan egon ez du inoiz amore ematen. Baina gaur hemen irrati honetan bere izena sekretu gordeko dugu. Entzuleok, badakizuen ordeen? Asmatu alduzue, esango dizuet nor den gaurko pertsona ezkutua. Orain eguraldiaren eraupena emango diogu txanda. Astebukaeran zer egingo ote du? Egunon entzule guztioi, ongi etorri gure irratsaiora. Egunon Maria Jose eta egunon etxean entzuten ari zareten guztioi. Gaur, asteburuko eguraldiari buruz hitz egingo dugu. Horretarako gurekin dakagu meteorologo ospetsua. Danen meteorologoa, kaixo Danen. Kaixo Carlota eta kaixo Maria Jose eta kaixo entzule guztiei. Prest nago eguraldia berriak emateko. Primeran, konta iguzu mesedez zer eguraldi egingo du asteburuan. Gaur egun ona izango dugu. Goizean eguzkia egongo da eta arratsaldean ostarteak lainotu egingo dueta. 13 gradu egingo ditu. Oso ondo eta larun batean zer? Larun batean aldaketa txiki bat dator. Goizean gorri hasiko du. Badakizute goiz gorri arratsalde euri, beraz arratsaldean euri egingo du. Temperaturak ere behera egingo du. 7 gradu jaitsiko da. Gauean txingorra eta elurra egingo du. Beraz, aterkia eta eskularruak prest izatean komeni da. Oso ondo eta igandean zer? Igandean eguraldiak hobera egingo du. Eguzkia nabarmenduko da egun guztian. Temperatura polita izango da. Paseatzera joateko modukoa. Ohar garrantzitsua, beraz eskerrik asko Danen. Bai, mila esker asteburuan planifikatzen laguntzeagatik. Plazer bat izan da, ondo pasa asteburua. Eskerrik asko entzuleagatik eta Hurrengora arte! Asteburuko ohar garrantzitsua jaso ondoren buruari emateko ordua iritsi da. Prest zaudete problema matematiak erantzuteko? Aurrera, Hugo, Ane eta Cristian.
Adi entzuleok, prestal zaudete burua martxan jartzeko, orain dator gure erratsaioko une berezienetako bat, burmuina dantzan jartzeko momentua. Ez da kalkulagailurik behar, ez da paperik ere. Nahikoa da adi egotea eta burua eragitea. Galderak azkarrak izango dira, batzuk tranpatxoekin, beste batzuk logika huts, batzuk errezak dira dirudi, baina kontuz itsugarragia engainagarria izan daitezke. Beraz, igo volumena, hartu arnasa eta hasi gaitezen gaurko erronka matematikoekin. Zenbat da 16 erdia gehiago gehi? 2. Gizon batek 5 alaba ditu. Alaba bakoitza anai bat du. Zenbat seme alaba ditu guztira? Zenbaki bat pentsatu. Bider 2 egin. Gehitu 10. Zatitu 2. Kendu hasieran pentsatutako zenbakia. Zer geratzen da beti? 3 etxe daude. Gorria, urdina eta berdea. Etxe gorria ez dago eskerrean. Eta urdina ez dago eskobien. Zein dago erdian? Bost. Zenbat aldiz agertu da 3 zenbakia batetik 40 bitartean? Guau, burua lehertzear daukat nik, kalkuluak egin eta egin. Asmatu aldituzue emaitzak? Itxitut begiak ta ez esan, inora ez banoa. Orain gure irratsaio umoretik amaitzeko txiste batzuk entzungo ditugu. Ea barregarriak diren. Aurrera! Gizon bat medikuaren gana joan zen eta esan zion. Mediku jauna, arazo bat daukat. Nire puzkarrek ez dute usainik. Hori ez da posible, bota ezazu bat oraintze bertan. Hori oso larria da, ebakuntza bat behar duzu. Ipurdian? Borotik egin da zaude gizona, ebakuntza sudurrean. Ama, ikastolan despistatut deitzen didate. Aizu aurra, joan zaitez zure amaren gana. Euskaldun bat eta ingeles bat banku batera doaz. Eta ingelera esan du. Help, help! Ez daukat help, bakarrik daukat txampu. Bazegoen mutil bat, hain altua, zela jogurt bat jan zuenean sabeleraino, adilegatzen zenerako kadukatuta zegoela.
Zer nolako txiste barregarriak. Zer nolako txiste barregarriak. Kontatu dizkigun Alex eta Abran, gustatu alzaizkigu zuei? Orain bai, txiste hauekin gure irratsaioari amaiera emango diogu. Tartetxo divertigarria pasa duzuela espero dugu. Lastera arte entzuelok. Bibegi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bibegi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Goizako eguzki izpiberotan, besarka nazazu. Bidearekin amestu duzula, berriz esaidazu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aibar, aurre ikuspenik gabeko bidai hontan galdu nahi alduzu. Bibegi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bibegi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 begiradekin hitz egin dezagun, ulertuko nauzu. Ederra dela hemen esnatzea, ez ezagun aztu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bidai hontan galdu nahi alduzu.